Kaixo, gaurko eguraldi txarra zegoen iragarrita. Eta hala hasi da eguna, euria eta hotza. Hori ikusita, nagiak jota. Kosta zait autokarabanatik irten eta etapari ekitea. Halakoetan, lehen minutuak izaten dira zaienak. Lehor egotetik blai eginda egotera dagoen tarte txiki hori. Oronoz mugairi erdi-erditik gurutzatu dut, alderik alde, eta pare bat kilometroz errepide bazterretik joan naiz. Bide honek dantxarineara daraman errepidearekin bat egiten zuen toki zehatzean bide gurutzea gorantzartu eta nio, hori toponimoa neukana zain, infernuko errota. Infernua gure zain dago. Infernuko errota horretako garrak ere itzaliko lituzke gaurko euriak. Hiruzpalau kilometro egin ditut errepide bakarti honetan gora, etxe zahar eta berrituak ikusten. Ardiak urduri jartzen, eta azkarregota nire gorputza bero mantendu nahian. Mendibidea hartzean jabetu naiz euria etzela izango gaurko konturik desatseginena. Ordura arte neramatzan 6 kilometroetan mendi magalak babestuta joan naiz. Hortik aurrera zakar hartu nau haizeak eta oso desatsegina izan da. Gaurko pentsatuta neukan ibilbideak mendigainak saiesten zituen. Eta ipar-mendebaldearen babesean nengoenean, egoera eramangarriagoa zen. Horretara ohituta bazaude, noski. Eguraldi petralarekin mendian ibiltzera ohituta nago. Halakoetan badakit, blai eginda eta hotzak egoteak amaiera bat izaten duela, ez dela betirako. Gainera, hotzari aurre egiteko, ez dago korrika pixka bat egin eta berotu on bat hartzea bezalakorik. Basoak eta mendibideak tartekatuz joan naiz, eta halakoan jarre amaika ibilbidearen markekin egin du topo. Akaso ez dizu ezer esango jarre amaika ibilbideak, baina Pirineoak zeharkatzen ditu. Hegoaldetik, Mediterraneotik Kantauri itsasora, edo alderantziz. Eta GR-10ak iparraldetik. Egunen batean egingo dudan abentura bat da bide hau. Zazpi ez dut amaitu eta beste abentura batean pentsatzen jada? Tira, epe luzerako helburuak izatea ez da txarra. Ilusioak eduki behar dira, ez da? Ez dago presarik. Duela lau urte esan nionean bezala neurologoari 10 urte barru Nepalera joango naizela. Halakoan, lur pista bat hartu dut eta mendin bagalean zehar apurka-apurka igotzen nindoan. Urrunean, zerbait bitxia ikusten nuen bidearen albo batean. Iritsi eta bunker bat! Zegoen eguraldiarekin, tentuz begiratu dut barrura. Ze pentsatu dut, akaso animaliren bat edo egongo zela bertan babestuta, baina ez. Bunker honen parean, bideak bira txiki bat egiten zuen eskubirantz, ekialderantz, eta atzealdeko mendiak ikusi ahal izan ditut. Urrunean, larrun menditontorraren silueta nabarmen ezaguna egiten zait, baina askoz deigarriagoa izan da, gertu xamar geratzen zitzaidan piramide formako tontor bat. Zein izango ote zen? Gaurko pentsatutan neukan etapa nahiko luzea zen, 41 kilometro. Eta atzo egindakoari jarraituz, etapa bizatitan
banatzea pentsatua neukan. Jo, lainoak apur bat joaten zirenean nolako ikuspegi ederra izan dudan. Baztan ingurua zoragarria da, gainez gain joateko. Orain, aukeran, etor zaitez gaurkoa baino eguraldio beharekin. Lehen zatian, Otsondo mendatera jaitsi behar nintzen, eta bertara Alkurruntz mendia igo ostean iritsi beharra neukan. Banekin jaitsiera tentea izango nuela, baina ze itxura izango ote zuen Alkurruntzek inguru hauetatik. Piramide hori izango zen? Erlojuan eraman ibilbidea gordeta, eta horri jarraitzen ninduan. Alkurruntzera ninduala, ateri zegoen jada. Mendi bat inguratzen nenbilela, pentsatu dut, parean ikusten nuen hori izango zela tontorra. Baina, halakoan, bideak errebuelta bat egin du eta, ba bai, piramide formako horretarantz joan behar nintzen. Goranzko bidean, sorpresa hartu dut. Aitza zulatuz, bunker bat egin zuten, Alkurruntz tontorraren azpian, dit dio. Mugikorrean bilatu dut. Eta ikusi dut, gerra zibilaren ostean frankismoak inbazio baten beldurrez sortutako defentsa zarearen parte zela bunker hau. Eta akordatu naiz, Ander Izagirrek eraikuntza hauei eta esklabu errepublikanoei buruz idatzitakoaz. Mugako eraikin eta errepide hauek haiek sortu zituzten, behartuta. Tontorrera iritsi eta berehala eguraldiak okerrera egin du bapatean. Elur maluta batzuk eta dena erori zaizkit. Tontorraren bestaldean, bunkerraren sarbide ilun berri bat. Oraingoan, goitik beherakoa. Peio eta Iñaki kontrako norabidean, Otsondotik gora, igotzekoak ziren dronearekin grabatzera, baina eguraldi honekin ezinezkoa izan da. Buelta eman behar izan dute. Gainera nire susmoa baieztatu da, jaitsiera tentea neukan Alkurruntzetik aurrera. Belarra bustia zegoen eta ez nuen labanduta erori nahi. Erlojuan neukan ibilbideaz paso egin, eta ikusi ditudan marka batzuei kaso egin diet. Poliki, baina seguru jaitsi naiz Otsondora. Eta jaisten ari nintzela, erabaki irmoa hartu dut. Bapo gaurkoa. Hemen utzi dut etapa. Ez neukan jarraitzeko gogorik, eta gito. Aurreko lau egunetan zintzo betetzen joan naizen plana pikutara bidali dut. Jarraitzeko moduan nengoen, bai, baina zertarako? Esan nahi dut, ez dagoela beharrik, ez dago errekorrik. Zein porta du bidaia hau bost, hamar edo hamabost egunean egiten badut? Denbora mugen dependentzia horrek gero eta gutxiago interesatzen dit. Nire gozamena beste nonbait aurkitzen ari naiz. Bidaia egitean bertan, adibidez? Gaur 21 kilometro egin ditut. Eta ia 1500 metro gorantzigo. Gustora nago, eta gaurkoz nahikoa dela uste dut. Eta niretzat hori ondo dago. Denera 175 kilometro baino gehiago daramatzat, eta gustora nago egoeretara egokitzen asmatzen ari naizelako. Kanposantua eroiz betea dago. Ez dut horietako bat izateko asmorik. Aio! Eskerrik asko, bosgarren etaparen eta bidaiaren kronikak aguantatzearen. Urrengoan, seigarren etapa.